ongi etorriak saiora, amatasuna, feminismoa, erpin ezberdinetatik jorratzen dugun saioa. Gaurkoan ere amatasunaren gaia, baina akaso pixkat ikuspuntu teoriko batetikan egingo dugu, eta horretarako gurekin Dornaku Lantz Solbes daukagu. Baina Mirenek aurkeztuko digu beti bezala pixkatu beto zein den, bai, gure gaurko gonbidatua. Ama direnak eta ez direnak aztertu nahi izan ditu, gure gaurko gonbidatu soziologoak, amatasuna ez da, 1946 belaunaldietan egin zuen bere gradua amaierako lanean, 2016an aurkeztu zuena. Eta ama izan eta ez direnen datuen bilketaz eta demografian irakurketaz hitz egin nahi dugu gaur berekin. Baita datuek eta hauen erabilerak iruditegi kolektiboan duten pisuaz eta garrantziaz ere. Amatasunaren pertzepzioa historiaren garai ezberdinetan nola aldatzen joan den ere azertuko dugu. Osake, guzti hortaz hitz egiteko, ongi etorri gurera Dornaku. Esa eskerrik asko. Bueno, eta lehenik eta behin, igual, hasteko hori, hitz egiten nahi gara, 2015an egin zenun lan batetaz, pentsatzen dut hogeita gutxi urteren bueltan, ama ez izan da, lehenengo galdera agian da, zergatik erabaki zenuen, ze interes izan zenuen, fokoa ontan jartzeko edo lan hau egiteko. Lehenbizko gauza, bai, ikerketa gai aukeratzea zerresa asko jakin behar da aukeratzeko gai bat, ondorioz ere proposamenaren biziko eta behin izan zen ere gradu zuzendariak egina. Marta Luxanek egina du bere tesia horren inguruan, eta berak bazekin ongi ze gai izaten altzen interesgarria jorratzeko, orduan bere proposamena izan zen hasiera batean, baina gero nik heldu nion gaiari ere, iruditzen zait ere garrantzitsua dela, zuzen ere, ama etzarenean, ama izatera, ematen duzun, paus hori egiten duzun momentu horretan, zer duzun burutan, edo zer den amatasuna ulertzeko duzun modua, eta hori pixkat ulertzeko amatasuna ez amatasunetik, azken batean, amagaren edo zareten guztiak ezen zarete ez amak, ez? Orduan, pixkat denak batzen gaitula horrek ere, ez? Orduan, baten, askotan, ez, hemen gaina galdetu izan dugu, eritu izan gara horretaz, ez? Abertze puntoraino, ama iristen garenak edo erabaki horren buru jabe garen, modu oso kontzientean edo inkontzientean hartzen dugun erabaki hori, eta pixkat horretan sakondu nahi izan zenun, ez? Benetan, ze faktorek edo zer bultzatzen algaituen edo zer kez ama izan edo ez izan erabakitzerak orduan. Bai, hor gehiago berriro arrazoia jakitea baino dela zaila arrazoia asmatzea ikerketa motz batean, eta gehiago zer lazio goten alden tanteatzea, eta hortako izan zen gehiago ikustea, zer den ama baten bizitza, eta zer den ama ez den pertsona baten bizitza, eta alderaketa egitea. Ikustea ezberdintasunik zegoen, hori zen gehiago ikusen nahi nuena, ze bizi ezberdinak dauden ez. Aipatun zenituen aldagai horiek, edo, azken hori ez, amatasuna eta ez amatasun kasuak, ez, emakumeengan, baina hori da, igual, zure lana daukan berezitasun bada, gehiago, hau igual zuk azaltze diguzu beto, baina nola neurtu izan da gurasotasuna eta amatasuna ondorioz, eta non jarri nahi izan duzuzuk fokoa zure ikerketa egiterako orduan, eta aipatu dituzun aldagai horiek zeintzu dira, edo pixka gehiago ulertzeko. Lanaren berezitasuna da, beti jaiotzak aztertzen direnean zamakitan hitz egiten da jaiotako ez, hitz egiten da ume ez. Baina ez da hitz egiten heldu ez, kasunetan emakumeak edo erditu duena eta beste bikotea ez, azken batean ere bi zen elkartu behar dira, beraz azia edo dena delakoa jartzen duena, dela aita eta ama ez. Aita eta amaren historiak ez dira kontatzen, beti neurtzen dena dira umeak, eta hori azken batean bada diskurtso bat oso pronatalista ez, edo pixkat oso bizitzaren zentzuan soilik zentratua, jaiotzetan zentratua, eta hor ez dugu ezagutzen jaiotzak baina zegatik zertarako nondik norden hori sostengatuko duena, eta hori datuiek hor daude, nik hau azterketa egin nuen Eustaten datuekin, orduan datuiek existitzen dira, baina ez dira modu horretan agertzen, ez dira modu horretan aurkezten, eta horregatik web horri aldean edo bilatuko bazen otzenok aurkituko datu hauek dauden bezala, baina ez existitzen dira. Kontua da gero egia da, entidade hauek egiten dutela aldutena, datuak dira izugarri pila, orduan moduren batean sintetizatu behar da ez, orduan normala da ere aukera gatu berri izatea zerbait zerrez, baina datu horiek hor daudela eta lanketa egiten alko zela neko balitz honen inguruan gehiago, esaten dudana azpimarratuz gehiago
zaintzailearen bizitza edo enfokea jarreta ez bakarrik emakumea kontenedore gisa, baizik eta emakume sortzaile gisa, eta zuri bakarri baita gizonak ere, ze ikusten aldugun bezala, gizonen aitatasunerako bat azbesteko adina ez da bat ere ezaguna den adierazle bat, edo ez dakit inon sobera agertzen den, edo inon ikusi daitekeen, baina hor berriro erlazio korresponsableak sortu nahi baditugu ere, aitatasunaren inguruko datuak beharko gerituzke, eta hor ere berriro fokoa ezen ez jartzen erditzaian, baizik eta erdituan, ez dago, gurasoen inguruko daturik. Osea, aitaren kasuan espezifikoki, ezer. Jari, aipatu izan genuen nahiz bait, zurekin baina egia da, osea, zuk hau botatzen arte, osea, dela oso dikoa medioetan ez, eta gaina gaur egun bizigun garaietan askitza egiten dela, hori alarma piztu dagoela ez, jaiotze tasaren jaitserarekin eta guzti horrekin, eta hori, horren arira baitzen izan da, Amengan presioa ez, amaren adinaren, eta bai, ulertu daiteke, baina, karo, oso ikuspuntu mediko batetik, ez? Ulertu daiteke, ez? Ze arrisku izan ditzakeen, eta gainera hor ere, ez da askotan aipatzen, ez? Baina bai, ze arrisku izan ditzakeen emakume bat berandu ama izateagatikan, ez? Hori kontutan izan behar den aldagai bat bada. Hori gizonen, claro, zaintzeko gaitasuna ere, adinaren araberakoa, ere bai, datzuk esatu duzun, ez dela bakarrik kontenedore edo zera emaile bezala, ez? Azkenean, gurosatu zona neurtzeko beste aldagai batzuk daude. Eta gainera, badago perbertsio punto bat, nik uste dut, ez, presio horretan, eragiten duena presioa, jarri behar denean fokoa bizi baldintzetan, ez? Osea, zergatik ematen da fenomeno hau, eta zer eramaten du fenomeno guzti hau. Ez azkenean, osea, bizi baldintza duinak ez ditugun garaian, ez duzu planteatzen, seme alabik edukitzea. Baina bai, egia da, gizonen zera tasa, adintasa. Ez, aipatu duzunatik, eustaten edo olako datu estadistikoen webgune edo plataformetan edo datu bilketetan, topatu dezakezu informazio hau beste modu batera, esatuzuna gehiago jaiotzetik eta hola, eta igual agian emakumen inguruko hainbat datu ere bai, baina gizonen inguruan bilatzerakoan edo... Normalen adierazleak dira jaiotze tasa, dela zenbatume jaio diren populazio osoarekiko, dela eriotza tasa bezala, dela zenbat jende hiltzen den populazio osoarekiko, gero beste bat bada jaio diren umeak adin ugalkorran dauden emakumekiko, eta gero bada amatasunerako bat azbesteko adina, eta listo. Horiek ezaten dira dirazle nagusiak argituko dituzunak, eta gainera oroar gehien bat Euskadi mailan edo Nafarro mailan, ez? Baina ez dira datu xeatuak ere, ez dago herri mailako xeatze bat, edo maila horretaraino ematen dira datu horiek. Eta kasunetan nik esaten dudana bai, eta pixkatainera komentatzen zuena da, kasunetan enfokea jarri nahi da, gehiago nik hitz egiten kontatu nituen, zenbat emakume ziren ugaldu zirenak, eta ikusi nituen ugaldu zirenen eta ugaldu ez zirenen arteko ezberdintasunak. Ikusi nuen ze dina zuten, ze lan egoera zuten, ezkondak zeuden edo ez, ikusi nuen, hori ezagutu nahi nuen nortzuk ziren pertsonaiek eta zergatik egiten zuten hori, eta ez soilik egin zuten edo zuten egin, baizik eta zergatik, ez? Eta hori da narratiba kontu bat, ez? Esaten nuena datuak oroar dira, askotan erabiltzen dira objetibotasuna irudikateko, ez? Nik esaten maizut portzentaia bat ematen du egia dela, ez? Eta datuak beti dira interpretagarriak, eta hori ni beti zutzen hauena da, ikusten dudana jaiotze tasa txikia da ondia dela diotenean, txikia da ondia da zerrekiko, ze kontestutan edo zerrekin konparatzen ari zara, hori oso garrantzitsua, eta askotan bere horretan jaten dugu, eta ez da bi segundu ere pentsatzen, ez? Eta hori zenbakiak uste dut badirela laguntza bat, benetan, eta ez zain beste laguntza bat izan beharko luketela, eta ez zain beste diskurtso jakin batzuk zuritzeko falazia moduan erabiliak, ez? Eta ordea bai erabiltzen dira horrela asko, eta bestalde ere zenbakiak direnean ikusten ditugu zenbakiak dira momentu jakin bateko argazkia, baina noski zu bali mazade plaza batean, eta iten jozu foto bat momentu bat horretan, bai fotoa da, plaza hori da, eta egia da, baina plaza horrek badu bere bizitza, agian egun osoan zehar argazkia ezberdinak ingo bazen ituetzen nuke plaza bere ikusiko. Eta hori da, datuak askotan dira argazki batzuk, inkesta bat pasatzen duzu momentu jakin batean, urteko momentu jakin batean, baina
eta gero urtez, 5 urtero edo errepikatzen da, baina argazki bat da, eta ez da jarraipen bat, eta hor ez ditugu historiak ikusten, ez dakigu ornatzen, hor dagoen zer bizitzen ari den. Horregatik, bai, zenbakiak tresna bat dira, onak dira, baina direnerako, osea, ezin duzu talador batekin bai honez egin. Orduan, zenbakiak ere daukataien funtzioa, eta askotan nik uste dut abusatzen dela, eta ez dela behar bezala erabiltzen datu ingurukoa, eta kasu askotan diskurtso pronatalistak eta horrela erabiltzen dute zenbakiak oso modu ankerrean. Eta justo, hori da, ez, testu inguratzen zamaitzeko edo pixkat lan honen, bueno, xedea edo, aipatu behar bezala izenburuan, zuk zehazki belaunaldi bat aztertu duzu, izenburua dion bezala 1996-91 bitarteko belaunaldia, eta hori da, zuk hor saiatu zarena ulertzen dut, dela justo ez argazki soil bat baizik eta tarte horretan ematen den garapen hori aztertzen edo, zergatik da zehazki jarai hau? Zergatik aztertu duzu? Hau da 2011ko datuak. Orduan, dire adintarte horretan dira 20 urte eta 55 urte bitarteko belaunaldiak. 55etik gora. Eta egin ditute portzentai horiek, egin dut belaunaldi hauek momentuan adin hori zutelako, eta bada ikusteko adin ugalkorretik ez ugalkorrera nola ematen den bilakaera belaunaldi bakoitzean. Edo bai, hori da. Eta kontua da beraz, ikustea adin bakoitzeko noiz erabakizu da jakitea belaunaldi bakoitzan noiz ugaltzen hasi zen. Edo ze portzentaietan hasi zen ugaltzen. Eta hori da. Eta orduan zen belaunaldi hori garai horretan zegoelako ugaltza adinean. Gizuten ez amatasunerako bat azbesteko adina da 52 urte terdi. Eta horregatikan aukeratu nuen adin tarte horiek. Adin ugalkorrean dagoelako, eta ikusten aldelako adin ugalkorretik ez ugalkorrera gertatzen dena. Eta gainera hor, ez da gaina bateratzen baby boom belaunaldiko... Adin horretako belaunaldiak dira hainbat belaunaldi, adin tarte 30-60 artean dituzu hainbat belaunaldi, eta bukaerako belaunaldiak dira gehiago baby boomeko belaunaldiak, gero daukagu isa belaunaldia ditzen dena gaur egun badituna 40 pikurte, gero milenialak, edirara igriega, eta hori naiz ni, adibidez, eta gero zetak izango ziren ja mende bukaeran, ez? Oiek 2011an horretik ez zuten uste dut ez da guatzeko adinik, orduan, agian bai, baina oso gazteak ziren. Orduan bai kontziditu zuten, alere baby boomeko belaunaldiak, X belaunaldia ja dago pixkat trantsizio horretan, baina ja ez da hain handia, osea, errelki baby booma ja ari da jubilatzen. Osea, adin ugalkorrean 2011an ez ziren asko egon. Eta ze alda izan dire esanguratsuenak, egon da garapen bat, belaunaldiz belaunaldi? Bai, hori da, ondorio nagusi bat interesgarria den ondorio bat da ikustea, bai, gerozta gehiago direla, ugatzen ez diren emakumeak, proportzioa gerozta handiagoa da, belaunaldi zarrenetan 10-tik bat zen ugaldu etzena, eta aztertutako azkeneko belaunaldietan non ja oso zaila zen orduan gelditzea adinagatik, 3-tik bat zen ugaldu etzena, ez? Orduan... 10-etatik bat eta 3-tik bat. Hori da, pasatu zen kriston aldea, proportzio aldetik, eta hori belaunaldi oso gutxitan, ez? Eta hori, gero ez da ez dara kasunitatea, ze hor duguna da trantsizio demografikoa ditzen dioguna, eta horren ondorioa da baby booma, da momentu jakin batean historian mende hasieran, ez, 19. mendean, bazen hori eriotza eta jaiotza eta saltuak, ez? Jende asko hiltzen zen eta jende asko jaiotzen zen. Baina gero momentu batean, bizi baldintzako betzan jantziren heinean, eriotza tasa jaisten doa, baina jaiotze tasa ez da horren azkar jaisten, ez? Orduan badago tarte bat, non jaiotzen diren ume asko, baina ez diren hiltzen. Eta horren ondorioz baditugu, batean, hazkunde bat demografikoa esponentziala, batean grafikoak egiten du lako piko bat izugarria, eta hor batean gaude, egoeraren munduan gaur egun, dela sako peina, asako opaku, eta hori da, trantsizio demografikoaren ondorio bat. Eta oin esaten gara, gaudela bigarren trantsizio demografikoan, dela zahartzean ari den gizarte baten egitura nola mantendu eta sostengatu, ez? Hori da oraingo erronka demografikoa, baina bere momentuan, baby booma jaio zenean, izan zen, hori ez bereziki emakumeak hasi zirelako ugatzen a muerte, baizik eta baldintzako betu zirelako, sarrelki hitz egiten ari garena berriro gutxiago hiltzen zirelako. Hori da, hobetu zena, etzen jaiotze tasa, zen baldintzak, bizi baldintzak, bizitza sostengatzea zen hobetu zena, eta berriro ere
azkundea bekarri zuena izan zen, esan duzunalen ere bukatzeko baldintzak bat zeudelako, eta bizitxaropena betu zelako, eta horreri eskerre gumeak itzailako hiltzen. Eta hori da bibiguma, eta hori da beraien historia, eta hori ez dakite bai. Eta orduan, evoluzio ordan, ugaltzea erabakitzen duten emakume proportzioa gutxitzen da, ez? Hori da. Eta horren irakurketa, ze irakurketa egiten duzu, ze baldintza dira hor eragiten dutenak zure ustez edo zure lanaren arabera? Esaten dut hori opaldeni asko sakontzeko moduan ezagit nagoen, baina bai ikusten dut denek askatasun bat badago, ez, emakumearen eredu horri aldatzen da, etxeko andre izatetik, ikusten ari dena hemen, zu esatzen bagara ezaugarrietan, ez, ama direnen eta ez direnen arteko ezaugarriak, ikusten da ama direnen eta ez direnen aldea joan dela txikitzen belaunaldiekin, belaunaldi gaztenen artean ez dago hainbeste diferentzia ugaldu edo zu galdu, eta ordea aurrekoetan bai. Eta hori da, horrek esan edu igual era positibo batean, lehen ugaltzeak bai determinatzen zuela etxeko andere izatea, eta gaur egun ez. Gaur egun beste aukerak irekitzen dira, eta ez da baldintza berak bete behar. Eta horrek ere noski, aldi beran ama izateko, ama izan da beste espazioetan egoteko aukera dagoen bezala, agian ere ez ama izateko eskubidea edo aukera ere lasaiago hartzera alda. Agian ere, alen amarretik bat bazen ugaltzen etzena, eske agian pertsona horren aukera bakarrezen edo muja edo gurasoak zainduta. Ze gizon baten pean egon behar zuen, beste baten pean egon behar zuen, eta aukera gutxi zeuden horretarako. Agian orain beretan askatasuna irikitzen den momentu horretan, erabaki askeagoak ditugu gure ugalkortasunaren inguruan, eta hori da ondorio bat, beste ondorio bat oso positiboa, ez? Bizitxaropena eta kalitate hobetzarekin batera, amatasunerako erabakia da askeagoa, da anitzagoa, eta amatasunak ere ez du determinatzen etxean gelitu behar izatea. Ez da gertatzen den, baina bueno. Gero amak ibili behar dire bi aldetan, ez? Etxean eta kalean, ez, baina behintzat ikusten da baita ere amatasunerako bat azbesteko adina atzeratzaren alde honare badela denbora ikasketak egiteko, Bizitza profesional bat, akaso hori da, ja dagoeneko, eta eta asko bai egia da, atzeratzea ama izateko momentu atzeratzen baduzu zailago da ama izate, eta hor badire beste arazo batzuk ez, baina liberan, zergatik ez, eta zergatik ez izan ama 40 urtetan, edo berdin zaitez, alduzune momentu horretan, eta aukera hori badagoela hor. Igual ere da positiboa amatasuneko bat azbesteko adina atzeratzea. Ze gainera hori Marta Luxonek bere tesian ikusten dugu, esaten dudan ez, guk ikusten dugu, badago gizartean gozat gertatzen da, non ikusten dugu gure belaunaldi zaharrenek egiten digute olako pantaila efektu bat, eta uste dugu gure belaunaldi zaharrenak direla gure historia. Baina belaunaldi zaharrenak dira denbora jakin batera arte, gero hortik atzera beste gizarte bat zen, eta hortik atzera goko ez dugu ikusten. Eta guk ikusten duguna da bibiguma sortu zuen belaunaldia, eta bibiguma beraia pixkat, baina nire aitona lamonak ditu orain 80 urte, eta berak erditu zuen bibigum belaunaldia, eta ez noski osorik. Iztela gaixoa. Bai, inbertu da, garai hortan erditu zuena. Hori da, berak erditu zuen garai horretan. Eta hor dugu etxeko andre, hori ez, apellices años 20ko emakume hori ez, bere demantalakin eta etxeko andre gutxo hori oso profesionalizatua, mekanizatzen da sukaldea, mekanizatzen da etxeko elektrodomestikoak, arkitektura bera ikitzen da profesionalizazio horren bueltan, eta badakigu hor ere emakumeak ez direla zoriontsuak, hor dago Fridamen hori, el misterio de la feminidad, edo lako zerbait izan. Eta, goza da horre, adino gara horretan emakumeak ez ziren zoriontsu, eta denak gradean zuten nola da posible zoriontsu izatea, ez? Azken batean dakoazu guztia, baina eredu horretan... Bai, hori da, tipiko anuntzio jankietan ageri diren, ez? Sukaldatzen emakume panpoxoiek, hori da, baina gara horretan emakumeen depresioak eta suizidioak eta alkoholismoak eta gauzak ziren larriak, ez? Hori, azken batean emakume itzielako galdetzen zer nahi zuten egin. Erabakiten zen zertzen beraitzako ona, ez? Eta hor ikusten da ez dela ondorio positibo bat, ez? Etzela etzen ongi bizi zen zerbait. Eta baina hori da garai konkretu bat, hori baina lehenago emakumeak ez du, emakumea beti ez da horrela izan. Hori pantailaren historia horrekin,
Amatasunerako bataz besteko edina 1900ean zen 33 urtekoa. Na. Eta jende guztiak uste du dela 20 urtetan, baina beti izan dela emakumeak erditu duela oso goiz. Baina hori Euskal Autonomia Erkidegoan, gero igual lekuz leku aldatzen da, eta ikusi beharko zen, baina eta igual Nafarroan ere pentsatzen dut, igual ipar isurialdean bai izango da baita ere 33 urte ingurukoa, ze badago solotuta orografiakin ez, eta gero hegoaldean ez dakit nola izango zen, eta ipar Euskal Herrian ere pentsatzen dut 33 urte ingurukoa izango zela baita, eta hori bazkenean baldintza ekonomikoak daudenan ugaltzen zarelako, ez? Eta lehen ere inbazten dirua, inbazten un baserria, inbazten un hori dena ezkondu alizateko. Beti Donde bai. Eta mekanizazio eta industrializazioarekin lortzen da, jendea industriara sortzen denean, lehenago sortzen du lanpostu bat, piso bat erosten zuen, eta orduan bazun aukera sortzeko etxe bate, familia bate, eratzera 20 urtekin. Baina hori ez da historian beti izan. Eta Bai, azkenean, guk dugula imaginarioan, ez, iredu hori, agian betikoa izango balitzu zala, baina azkenean ez faltsua dela. Alderaketa beti egiten da hoiekin. Ez da egiten ez, orain dela 100 urtekin, alderaketa da baby boomaren ez, eta gainera diskurtsiboki ere bai, ez leno, izaten zituztenean, gaur goizean izan da, ere bai, leno ez, izaten zituztela 8, 9, aur, nola ingo zuten emakume horiek, ze, baina beti da bizkat diskurtsoa, ze emakume indartsuak, ze, ez, pixka batola, galdetzia zer muz egon zian, ere bai, ez, zen hori nik uste jende gutxi galdetzen ziela. Eta gero hori berriro jaiokoak ziren asko, baina konturatzen bazara erregei heltzen zitezkin semeak. Erregei hiltzeko semeak, zu pentsa jende pobreri ez bazitezkin hilkumeak. Erregeak hiltzen ziren, umeak hiltzen ziren akasko porro. Eta hori, umeak auki itzakezu asko, baina denak izan bazaizkizu, eta gaur egon dugu nire bizitxaropena da 80 urtekoa. Hori bai dela irautza bat. Ja. Horrek eraldatu duela, igual bereziki ez, mapa demografiko hori. Eta orduan zergatik egin beste presio, diskurtso natalistekin eta ez? Eta bide batez, ezakitea, nire iritzia botako dut hemen, ezakit, zertarako izten ditugun ateak, ez? Behar da jende gaztea, behar dire aurrak, aski erresia da, ezakit, ez? Onartu ez eskatu 3 urte padroia norbaiti Euskal Herritarritzateko, aski oso erresia da. Bai, ez hori da, diskurtso, nola ikuspegi katoliko kristauak esaten duen hori ez, gizakiak sortuzla, jangokoak sortuzu mundua 7 egunetan, eta ez, eta gero jaskoa garetu zituen, hori da diskurtso bat, hemen ekintza garrantzitsua da bizitza sortzea, ez, eta bizitzaren sostengoaren inguruan ez da ezer gehiago hitz egiten, eta hori da gure idiosinkrasia guztietan dagoena modua bilazente batean, eta horre diskurso feminista edo onda hori ez, Frankenstein edo Gaiurreka Estxuak nire biobra justo hori kritikatzen, ez? Bizitza ez da bizitza sortzea, baizik eta bizitza sostengatzea da bizitza bera, ez? Eta hor dugu abortu eskubidea eta dugu esan dudan trantsizio demografikoa ez da berriro dugun idea askotan da asko ume asko jaio zirela eta ez da ume asko ongi zainduak izan zirela. Eta bukatuko dugu galderekin, azkeneko 3 galderak. Ze botere izatea gustatuko litzaizuke, Dornek? Ze superbotere neri. Bai. Banekin galdera bat zegoela, eta nekin ez pentsatzen. Totaki, pentsatu dut igual, egan egite esaten duela mundu guztiak, ez? Eta... Ez du inork esan, Pesaina honetan ez du inork esan. Honetan. Pues nik egan egite duan. Me lo pido. Soy superwoman. Eta egan egite, egan egite igual ez du zertan positibo izan behar, ez? Karo, ez duzu jamarko larikan, altzara mugitu ezer kutsatu gabe, seguro gainera gastatzen duzula kaloriak etregatzen zarela. Zoa super azkar, jaten zara freskito, ikusi dituzu txoritxoak. Bueno, gauza honek baditu. Pues listo, hori egan egitea. Eta zure kasuan, badago zerbait, hori, esperientziatik agian ez duzu bizitu amatasuna, baina, ikertu duzu, eta bentsa jakimila izan duzu gaiaren inguruan. Uste duzu behin ama izan da, dira gero gauza asko esatuzula, jakin izan manu hau? Ez dakit, ni bai mandizkiot buelta honit gaiari, tesi bat egiteko gaina. Bai, eta bai, bada gai bat mamitxoa, horren lehenguan esan zuten miluzen, esali batzen denak gara seme-alabak, ez? Bai.
Eta txorra da bat, binongitu nintzen horrekin bataka, ostia, eske, hemen gauden pertsona guztiak izan gara zainduak. Eta hemen gauden guztiak izan gara sustengatuak, eta denak izan ditugu gurasoak, sin excepción. Ez, bueno, bere, dira, ikasu bineon, zainduak izan gara. Eta esaten nuen, hori ze fuerte, ez? Pentsatzea hori, eta liberan, pentsatzen nuen, nire sentimendua dela eskertzeko, eta nagola konten nire gurasoekin duten lanagatik, ez? Eta esaten nuen, pues biztatzen sentimendu bat polita momentu horretan gurasotasunarekiko, ez? Zema pertsona dauden munduan beste iona egiten, ez? Ze ondo, zerbait positiboa. Tornako esan. Oso ondo. Eta baitzeko beti aldarrikapen txoren batekin bukatu nahi izaten dugu. Zagit, gai honekiko edo, zuk ikusi duzun azterketa taipatu dituzen adierazle horiekin, edo, uste duzu amatasunan gaiarekin egon barko lukela oraintxe bertan, testu historiko zehatzontan aldarrikapen esanguratsu edo bereziki bat. Nik esango nuke amatasun eredua berriro pantailari gure amatasun eredua da emakume hau, la de los años 20. Eta, hori, amatasun eredu horrible hori kentzea, eta jartzea ja mai gainean benetan amak aldiranak egon zerbeza bat edaten despatarratuak umeak aitarekin dauden bitartean, edo nik ez dakit umeak nonbaiten dauden bitartean, baina hori ama benetan Homerragoak izatea. Homer Simpson. Askeagoak azkenean, ez? Azken finean, bai, edo eredu berriak sortzen joan behar dugula. Bentzat, kentzea presio hori, eske hori dezinago amatasun intentsiboa horregatik, zera amatasun bat, ez du guztien ezer tarteko, ez? Apresio bat, hori ez entzu guztietan da, profesionala, maila, hori ez, jakin behar duzu psikologia, eta baita ere pastelak egiten, eta baita izakitze, eta nik hor nire gurua zut ikusten ere feminidaderekin gertatzen den bezala, nik nire gurua gobiatzen ez baten ezen erostera sujetadoreak edo pelukeriara joaten aizenean, edo feminidade hori bapaten agertzen denean zure gainean izan behar duzu hau, da, ina gobiantea, eta ni enska jaio nintzen, pototakin jaio nintzelako, eta pues te toka, no? Beinon, amatasunean, amaren ideia, eta euskal abertzaletasunean, la madre patria, ama Euskal Herria, ama natura. Dejad de meter presión, tío. Oso, ondo, aldarri horrekin amaituko dugu, eta, gonbidatu guztiei ematen diegu, pixka bat, justo superama horren aurkako aldarri bezala, nahi baduzu zuloak egin eta superama edo ez ama edo pixka bat egiteko, edo atxeden hartzeko eta batzutan ez begiratzeko ingurunea. Bai. Parlamentura eta jarriko dut. Berrara. Dornako, mila esker, laguntza teorizatzen, eta ez ispilura begiratu behar dugun ere. Edo zein, ez. Osun hartzera, edo zeinetara ez dugun begiratu behar gehien. Bai, eta badirela aldaketa frenteresgarra gertatu direnak, hemen ditut nik zemakitan, dira datu fehazienteak, eta gertatu direla aldaketa politak, eta dira gertatzen oraindik gehiago, osake dira gauza. Rantxizian gabe. Eskerrik asko.